Nolatan izan da Ainarroa? Bere burua irudikatu du plazatik airoz ateratzen, txalo zaparradaren estia daztatzen. Eta orain, izakiri txikiena sentitzen da. Nola uste izan du Lori Jaura bere dantzak askarrentzat izan dela? Astelenean, dantza taldea utzi egin behar duela esango dio Arratibeli. Ezin gaitu utzi, Xabi. Iaiz gure marka. Ezin du jarraitu. Nolatan? Ezin dut. Adarra jotzen ari aiz. Ez nahi txantzetan ari. Zertara zatorrek zaputzura, hau. Ezin dut segitu, esan dizut. Astelenero, dantza eskolara joateko itxurak egin zituen Xabik. Etxekoek uste zuten dantza segitzen zuela, baina Xabi txingudi badiara joaten zen. Hangu zuaizti batera. Zaharrak bere zakurrekin paseatzen eta maitalen erabeek elkarri musukatzen ibiltzen ziren toki bakarti hartara. Hantxe, aldamenean, mundu gerran aberriaren alde eroritakoen oroigarria dago. Mors por la patrie. Eta zirrara sentitu zuen Xabik. Jakinarren monumentuan aipatzen den aberria etzela berea. Izenak irakurri zituen. Robert Abadi, Josep Maria Agirre, Jan Altxate. Aurrera segitu zuen Txomin Elizegiren izenaren bila. Naiz eta argi euki, Txomin etzela Frantziako aberriaren alde hil. Etzekien zergatik, baina zerrendan Txominen izena aurkitzea espero zuen. Elizaburu abizena bai, baina Elizegiren arrastorik ez. Eta halako batean, Elizegi ordez, berea topatu zuen, Ugarte. Manuel da harrian zizelkatua dagoena, Manuel Ugarte, eta orduantxe ohartu zen, etzela inoiz bere aitona hilaz akordatzen. Luze jardun zuen haren izena oroitzeko aleginean, baina nahi gabe gogoa aitarengana joan zitzaion eta lehengo eguneko eszena berritu zuen. Goazen etxera. Eta aita hitzik esan gabe autoan eta aitaren gaitzespena zakarra etxean. Ez diat nire bizitza osoan inor horren traketz dantza egiten ikusi. Zer esan nahi ote du dantza gaizki egiteak? Bere burua ikusten du berriro plazaren erdian. Arratibelek irakatsitako pauso simple haiek errepikatzen. Eta berak eskuineko hanka altzatzen duenean, gainerakoak eskerrekoa altzatzen. Saiatzen da pauso bere onera ekartzen, baina beti ari da okerreko hankarekin. Plazan barrez ari da denak, atxamarrez seinalatzen Xabiren pauso beti desegokiak. Osego andeiez de la Grande Guerre irakurri zuen harrian. Gran Guerre. Ba ote dago gerra txikirik? Dantza utziz geroztik, gehiago estutu zuen Gotzonekiko harremana. Gotzoni ez zitzaion dantza gustatzen, folklore hutsa zelako, tradizionalistaren kontua, eta Xabik berdin pantzatzea behartu zuen bere burua. Erabakita zeukan hori bera esango ziola jendeari. Utzi zion bai dantza egiteari. Tradizionalisten kontuak dira horiek. Tradizionalistak zer ziren arrastorik ez zeukan arren. Eta hala iritsi zen anaiarekin estrainekoz kontzertu batera joateko aukera. Etxean gezurra sakatuta gero. Oinez jaitsi ziren Oriotik Donibane Loitzunerako errepidera. Kasik mugaraino, eta autostop egin zuten. Urruñarako malda igo zuten, poliki-poliki. Tarteka atzamarra erakusten zutela.